Gaur, martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna dela eta emakumeen espazio publikoa okupatzea ahalbidetzen duten partaidetza espazioak sortzearen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Urte askotan, eremu primatura mugatuta egon baitira, batez ere zaintza lanez arduratuta. Espazio publikoan daude eskubide zibil eta politikoak eta horregatik berdintasunaren alde egin nahi dugu. Helburu honekin, 50 emakume getxotar, baino gehiago aritu dira lanean getxoko emakume guztien etxea diseinatzen eta eraikitzen, eta datozen hilabeteetan irekiko ditu ateak Algortako Benturillena kalean. Martxoaren 8 dela eta, gune honen berri eman nahi diegu, getxotarrei, vinilo, kartel eta QR kodeen bidez, bertan, adin, jatorri eta jakintza desberdinetako emakumeek parte hartu duten eta laster guztion etxea izango den, proiektu honen eraikuntza prozesuari buruzko informazio guztia jasotzen da. Zatoz ezagutzera eta sartu proiektura, zure etxea baita.